orain hasiko deu, 3 ekimen gonbidatu diteu, aldez edo moldez gatazkaren gatazkaren memoria nolabait lantze dutenak, batzuk lokalak dira, beste batzuk fikziozkoak, eta 3ak duten berezitasuna edo berezitasunetako bat da justu esan deten izlariak eta bertako partaideak 80ko hamarkadan jaioak diala, eta horrek jartze ditula etaren azken urteak eta armagabetzearen testu inguruan helduarora sartutako belaunaldian, esango dugu. Beraz, hasteko hemen dauzkau Ane Alberdi eta Onintza Legorburu antzuolarrak dira, eta 2018an hasi ziren ikerketa antropologiko bat egiten herrian, pixka bat Euskal Gatazka garaikidearekin lotura harremana izan zuten protagonistak edo jendea elkarrizketatzen. Testigantza jasotzetik hasi eta azkenean liburu batean jaso dituzte emaitzak, hau ere uste lehengo urtean atea zala, eta hortxe daukezue aurkezpenean azala memoria josten gatazka armatua Antzuolan. Besteik ez naiz luzatuko eta... Egunon, eta eskerrik asko danoi gonbidapenagatik eta bertaratu izanagatik, gu Onintza Legorburu eta Ane Alberdi izan bezala 31 urteko bi gazte antzolar, eta gu 2018an hasi ginen pixkat ideia batekin memorian gaixa Antzuolan lantzekua. Eta, hortik pixkat gaurko hitzartze honen izenburua, txikitasunetik memoria eraikitzen lehen pausoak Antzuolan, ez? Eta horri tiraka eta 2018an hasi ginoan prozesu horren, emaitza bezala, 2023an, juntzan urtean, aurkeztu ginoan eindako ikerketa horren, txostentxo bat, ero liburuxka bat. Dala memoria josten gatazka armatu Antzuolan 1998-2011. Helburu zeukana, Antzuolan gatazka armatuak sortutakoak ikertzia. Hortaz, gu gaurko gure hitzartzia oso aportazio xumetik egingo, herritxik eta herrixantzat sortutako proiektu batetik. Guri aritzeko gonbidapena luzitu zuzkunean, pentsatzen gina, antzeko proiektuekin partekatuko genioala tartea, eta bero susto pixkat eruan ginduan, baina, gure aportazio xumia itxera gatoz gaur, eta, gure prozesua kontatzera, ez? Gure asmoa da gaur, gure ideia hau nondik sortu jakun, prozesua zela eruan doun aurrera, eta horrek, herrixan, ze ondori xeuki daben, o zela eruan, jundan aurrera azaltzia. Azteko, anundi sortza jaku guri ideia hau, ez? Esan genke faktore desberdinak elkartu ziala guk proiektua aurrera etaratzeko. Lehenengo eta guretzat oso garrantzitsua dana, gure arteko laguntasuna ganda, gu umetatik lagunak ga, eta horrek eruan dozku, hainbat bizipen konpartitzera, hainbat espazio eta hainbat elkarrizketa eta hausnarketa elkarrekin konpartitzera, ez? Guk bankun sensazio bat, gure belaunaldixak, Euskal Gatazka armatuan ondarrak bizi sendituan belaunaldixa izen da, baina bai sentitzen joala eta horri buruz asko itzin dugu bison artean, sama bat sentitzen ginoan, motxila bat sentitzen ginoan, resaka bat, etzala gure belaunaldixana. Aurreko belaunaldixen erentzia bat sentitzen ginoan gure gainez, eta bizipen horretatik guk ikuste ginoan gu bizitzen gebitzena izeberran punta bat zala, baina izeber hori oso sakona eta oso mamitsua zala bere fondo horretan, eta horri bueltaka pixkat sortu jakun grina herrixan gai honi heltzeko, ez? Eta aldiberian, esaten duen aldiberian, gure belaunaldixako, geuk behintzat, gure bizipenetatik sentitzen ginoala erentzia bat, sama motxila bat, beste belaunaldi batzuna zana, aldiberian ikuste ginoan isiltasun bat belaunaldi ezberdinen artean. Eta
horrek guri bai arduratze gintxuala eta 36ko gerran pasausana ez gertatzeko, guk uste ginuan honei heltzen hastia eta honi bueltak emuten hastia herrixen, garrantzitsua zala. Hortaz, esan bezala hau, 2017 urtean sortutako ideia bat izen zen, eta orduan errelatuen gatazkaz asko hitz egitezan, memoriaz bebai, eta gu pixkat makro hortatik mikrora salto hitzeko interesa geunkun, eta herrigintzako ariketa bezala, herrixa bide hontan ibiltzen hasteko grina horri impulso bat emuteko gogoa geunkun, ez? Eta azkenik, guri ideia interesatzen jakume bai, gure ikasketetatik, honintzak antropologian egin ditu bere ikasketak, eta nik historian, eta akademikoki hau ikertuta geunkun gai bazan, baina ideia politxa pentsa jakun, ikerketa unibertsitaterik kanpo, bide bat eitzeko aukera bat zala, ez? Eta holaxe, ideia honenak eta txarrenak sortzen dian bezala, taberna bat ordu txikitzan zerbeza artean, erabaki ginoan baietz. Honi forma mumigontzala, honi hau papel baten idatzi ginoala, sendotu ginoala proiektua eta Antzuolako udaletxean atia jo ginoan. Aurkeztu ginoan udalian guk egin nahi ginoanan zirriborrua, gure ideiak, gure naixak, eta udalak onartu zeban proiektua, eta alaxe 2018an hasi ginean martxan. Guk irudikatze ginoan zen herri memoria kolektiboa sortzen hastia Antzuolan, eta gu oso konstiente ginean memoria kolektiboa ez dela gauza estanko bat, oinez da bilen gauza badala, orduan prozesu luze bat irudikatze ginoan, o prozesu ireki bat irudikatzen ginoan, hau plazaratu ginoanean. Baina prozesu hortako lehengo harrixa izango litzake aurreko urtean aurkeztu ginoan ikerketa, ez? Hortaz, memoria kolektibo hori sortzen juteko herrixan, udalakin batera lehenengo enginuan izen zen jubilatu talde batekin, talde memoria talde bat sortzea, memoria lantzen jungo zen talde bat sortu ginoan. Esan bezala, talde honek bi helburu nagusi zeuzkan, alde batetik, proiektuan, ingo zen ikerketa proiektuan laguntza emutia, herrixan saretze bat izetia, erabakitzea nor izango zen elkarrizketatua, nor jarriko zen harremanetan pertsona horrekin modu egoki baten eitzeko, ez? Pixkat saretze hori itxia eta kolektibotasun hori emutia proiektuai, eta memorian hausnarketai, eta bestalde, belaunaldi arteko lantalde bat sortzia gai honen inguruan. Behin jubilatu talde horrekin, pixka forma emunda ikerketiai, herrixan aurkezpen bat enginuan, proiektuakin hasi aurretik, aurkezteko zer zan guk egin nahi ginuana, esan bezala, herri memoria kolektibo hori sortzeko parte hartzea, herrixan parte hartzea ezinbestekoa zen, eta hortaz, hori bermatu nahi izeteko eta proiektua herrixai aurkezteko, aurkezpen egin ginuan. Aurkezpen horretan azaltzen ginuan, eitzen agindu jatzen ikerketa proiektua lehen harrixa izango zala prozesu guzti hontan, eta gu prozesu ireki bat irudikatzen ginuana, behin ikerketa bukatuta, eztabaida espazio batzuk sortuko zianak, memoria talde bat sortuko zana, gai hau lantzen juteko. Spoiler bezala esango zuet, gaur-gaurkoz bakarrik liburuxka dago Antzuolan. Gero sakontzen. Eta gero aldi berian, ikuste ginuan, herri izan aurkezpena egin da, hori beroi, ariketa hori bazala ja eraldatzailea, zala lehen aldixa espazio publikoa okupatze zebala gai honek herrixan, eta herrixan parte hartzea eskatze zebana publikoki, eta hori bera ja bazala eraldatzailea, o bazala, aldaketa bat bere hortan. Eta ikerketan zentrauta, zehazki, guk 2018an enginuan hasi ginean ikerketak, bazeuzkan bi helburu zehatz. Alde batetik, gure lehenengo helburua zen, Antzuolan euskal gatazka
armatu modernoak kaltetutako pertsonen erregistro kuantitatibo bat sortzia, hau da, zer gertatu zen Antzuolan jasotzia, eta bestalde zer gertatu zen horrek kualitatiboki nola eragin jaon herrisai eta herritxarrei jasotzea. Horrek zian gure ikerketian bi helburua. Eta metodologikoki hori aurrera eruan alizeteko guk erabakin joan zuzeneko testigantzak jasoko ginutzela eta bi teknika erabili ginutzen. Alde batetik bakarkako elkarrizketak egin ginutzen, 25 bakarkako elkarrizketa, horretatik 9 emakumeak izan zian eta 16 gizonezkoak, eta adintartea 23 eta 86 urte bitxartekoa izan zen. Eta bestalde 8 talde eztabaida sortu ginutzen herrixan. Talde eztabaidak etzian izan zian 8 talde eztabaida, baina euren artean ez zeuken kolektibo eta ezian ezagutzen kolektibo bezala, ezian rekonozitzen kolektibo bezala, guk sortutako kolektiboak izan zian, adibidez, gazte mugimenduan, belaunaldi ezberdinetan, kolore ezberdinetan, ibilidan jende bat, bildu ginuan, sindikalgintzan, belaunaldi ezberdinetan, kolore ezberdinetan, ibilidan jendea bildu ginuan, edo Espainiar estatutik belaunaldi ezberdinetan, migratuak izendian pertsonak eta Antzuola heldu zian pertsonak bildu ginutzen, ikusteko pixkat, zela zeharkatu dituan gatazkak kolektibo horri eurei, ez? Eta, bueno, esan genke orokorrian, ikerketiak zeuzkan bi helburu honek bete diala, guk gure eskun eta eukiditxun baliabidiekin sortu dula erregistro kuantitatibo bat eta kualitatibo bat, eta batez bez, lehen esan bezala, ipini dulako lehenengo arrixa zelabaitz herrixan gai hau lantzen juteko eta isiltasun hori apurtzeko eta berriketan hasteko, ez? Baina, bueno, gabeziak beuki ditu proiektuak eta horrek honintzak aurrerago aurkeztuko ditu. Hortaz, guk gaur aritzek ala eskauta pixkat aurkeztera gatozena da, prozesua nundi sortu dan, zela izen dan, zela bizi zen daun, zer ikasi don guk prozesu ontatik, eta, bueno, ez dugu hitz egingo zuzenian txosten horrek euki dituen emaitzaz, baizik eta, bueno, prozesua bera eta horren ibilbideaz, eta oino nintzak sakonduko da hortan. Bale, prozesua ero pixkate gure ikerketian nondik norakoak, ero hanek esan daben bizipen horrek ordenatzeko ero bi galderan baitan ordenau dugu gure aurkezpena. Batetik, ze lortu dugun ikerketa honekin, eta bestetik zer ez dugun lortu. Oso valorazioko bi galdera basiko konturatu ganak itxeke geunskula gure buruai. Itxeke geunskula gure buruai modu ordenatu baten, igual, berriketan indagenkun asko, eta asko emaitzan inguruan, ikerketa txostenan inguruan, ze gazigo zolaga oskun, zela, hau penia honekin ez dakize bestia, baina ez geunkun inda, ariketa zintzo bat, benetan lorpenen inguruan, eta herrixai behirako lorpenen inguruan, eta lortu ez ditounen inguruan. Orduan, lorpenekin hasi ja, eta hanek lehen komentatu daben moduan, hau ikusten dugu lehengo pauso bat bezala, uste dugu lehengo pauso bat emun doula eta lortu doula gerturatze bat, lehen saiakera bat, eta hanek esan daben espazio publiko horretan gaixa kokatze bat. Beste barik, jakinda, lehengo pauso dela, gabezi askokin, eta hori dana, baina lehengo zea hori indoula. Lehen irudikatze ginuan, hasiera baten, irudikatze ginuan prozesu horren lehengo harri hori ipini daola. Gero, harri horrek berriz baten batek hartu biko dena eta findu biko dana. Baina, lehengoa ipini jau eta uste hori lortu dola. Bestetik, uste du, aitzakisa bat ipini ginuala mai gainean hitziken aztekua. Ja, hitzin da, ez? Tabu ez, isiltasunez, transmisio faltiaz eta abar, eta hemen guk gai hau ikerketa formatuan herrira eta atzean hitziken azteko aitzaki bat emungontzan jendiai.
batetik, ikusi ginoan, hitziten hasteko gogo bat baseuala, ze hasieran ginoan aurkezpen publikorta jubilauen taldiak indain ginoan, eta hori talde mailan izan aurkezpen horta, eta gero juntzan urtean ikerketian emaitzak aurkezteko inginoan beste aurkezpenea, osea, aretua bete zeuan jende, eta hori areto txiki bada antzuela, baina bueno, jende asko zegoen antzuela izeteko, eta horrez eta ginoan, joño, jendia bauka interesa, ero bauka goua, ero bauka zegoz ez. Eta bestetik, konturatze ginen, hitziten hasteko, bai elkarrizketak eta bai talde eztabaidak aitzaki egoki bat emun zebela. Osea, guk baliatu ginutzen ikerketa teknika moduan, eta guk hortako ite ginutzen elkarrizketak eta talde eztabaidak, gero hortik horrentzundako kontuak eta analizizain eta txosteneratzeko, baina bai ikuste ginoan bere horretan, horrek beak gauza batzuk aldatze zituala, ez? Aldatze zituala jende batek momentu horretan izendatze zituala igual lehengo aldiz gauza batzuk, eta izendatziak beak aldatze zebala personian ikuspegisa erosea, eta bestetik, bueno, osea, izen zan ariketa bat, nik uste dut oso, jendeak oso zintzoki hitzite zeban gaina, izotezian, goizpasak ero atzalde pasak, osea, udalak emun zauzkun olako kulturretxo baten gelatxo batero, eta han juntatze ginen, da igual, jende batekin 3 ordu terdita egote ginen berriketan. Orduan, esate ginen, berriketan ikia bakarrik, ja, badala, zea bat, ez guri kontatzen zozkoelako, ez dakizelako anekdotak, ero, hau ino etxak kontauta, ez entzu horretan baizik, eta erak izendatu itxezelako, eta lehenengo aldiz kolokatze zialako, ostra, hau pasau jat, ez? Kontzientzia hartze hori elkarrizketan bertan. Eta, hirugarrenik, saiatu lanian emuten errelato batzui garrantzia bat, ero erdigune bat. Ja, Samarak behontxe aipatu dago, ez? Eta pentsatzot atzo bai maiderrek eta baita olatze be, bueno, erdigunea bazterrak eta abar, bueno, saiatu errelato danei legitimidade berdina emuten. Eta hor, bi zentzutan saiatu ariketa hau egiten. Batetik, normalidadia anormalizauaz, eta normal eta anormalitzak sortzen daben zehakin, baina hau, elkarrizketa baten, persona batek esatez duzkun, eske bizi izenga normalidade baten guztiz anormala izen dan, atesan ginoan. Claro, eske horrek, esaldi horrek beak, gauza asko esaten ditu, ez? Eta igual jendiak, elkarrizketetan, jendiak esatez banean, bueno, hau ez dut kontauko, ze honek ez dauko importantziaik, ez? Eta, bai, kontau, ze, karo, zuk daukutzun bilurra guardia zibilei, seguramente Kuenkako persona batek ez dauka, ero ez behintzet arrazoi berdineatik. Orduan, guazen hori beste leku batetik ikustea eta hori anormalizatzea kakotzen artean. Eta gero, bueno, bestelako sujetu batzui, ordura arte behintzet, ero ontsa arte behintzet, sujetu kategoria ero ez da denak euki, saiatu eren errelatua ekartzen eta bizipenak eta abar. Eta bai konturatu ginen lanian bertan dago oso polita izen zen, familia egitura ezberdinen kontua. Gatazkak ahalbidetu da dela eta beste erremeixoik ez dalako egon, familia egituren aldaketa bat. Eta hori bai nahi zen du bere horretan hola plasmatzia, ez? Antzuola moduko herri baten, gehiengoa familia nuklearra dana, gatazkan eraginez, beste delako familia ere batzuk sortu dira, eta hori nahi izen du ekartzia, bueno, ikerketan konturatu ginalako, eta hori be errelatuan baitan sartzeko. Gero, maila personalauan, bueno, ikuspegi aldaketa bat eta gure buruan kokapen batero ahalbidetu osku ikerketa honek. Antzola moduko herri bat, bueno, ez du aurkeztu, Antzola Gipuzkoan dagoen 2000 laguneko herri bat, hau da, herri txiki bat, eta, karo, guk indou elkarrizketak eta talde eztabaidak, guk aurre iritzi pila badaukun jendiakin, batzuko beto jauztrakuna, beste batzuko kertxua, bueno, hor eraikitako zea batzu daena, eta bestiak gurekiko, klaro, gube Antzolan, jende dana daki zein gangu, zeinekin potatzen du, nun zela, osea, hori dana. Orduan, hori dana aldatzen, ero esan dugu, ostra, bale, bueno, gauza batzuk entenditzen eta herrixan logika batzuk ulertzen be lagundu osku ikerketia beak. Eta gero gure buruan kokapen bat, historia batzutan, nune ongan gu, ez?
ikertzaile moduan gerturatu ga, baina gero oso personia izen da interpelaua bezala. Hau da, adibidez, gure adin bueltako jendia, akordatzen naiz elkarrezketa bat oso politia izen zala, zoeko zinegotzi bat eta bizkarzainekin bizi zana, haren alabiago, baino 2 urte gaztiagoa. Karo, arok kontatzen zituanean, eskolako burlak, gunun genden. Gu seguramente genden burlen banduan. Eta hori, eta norbean burua hor kokatzea, eta ariketa hori, guretzako izen da, ariketa potente bat, eta ikuspegi aldaketa bat eta kokapen aldaketa bat. Eta gero, elkar errekonozitzetik ero saiatu. Hori zeituan konturatu ginen, markaudien 2 ertzak, sortu dan 2 banduen zea hori, gero benetan, kontakizunak, guk ikerketian helburutzat geunkun, ondorio horrek, gatazkak eukituan ondorio horrek oso antzeakoak izen diala, termino bizipen emozional eta olako dan. Gero igual, gauza material batzuk aldatu iten dia, eta kausak be aldatu iten dia, baina ondorioak nahiko antzeakoak izen dela, eta hor saiatu ga elkar errekonozitzetik. Eta zen reston lortu, hauz desberdinak barnebiltzia askoz erreza baliauga abertzaletasunetik gertu daon jendiana, bestelako abertzaletasunetik kanpo kokatzen den jende bat baino, eta uste dugu hor bada hola lan bat iteko, eta horregatik guk lehengo harri bat ipini dugu, baina harri hori be ondio oso moldeagarria da, eta hor errelato diferentia falta dira, eta hitz diferentia falta dira, eta gero jarraipena emutian asuntua, guk hasieran gongun kriston ideia, prozesua, baina, gero, bizitzak gaitxu beste leku batzutatik, honekin jardun ginuan, udalak diruz babestuta eta urte bete, baina gero, beste lan batzuk topa behar zinditu, eta holako gauza batzuk, eta orduan ezin izen jau jarraipenik egumun, guk irudikatze ginuan, eztabaida foro eta kontu horre danekin. Orduan, gaurkoz, prozesu hortako lehengo emaitza moduan irudikatze ginuana, emaitza bakarra. Eta belaunaldi irakurketa moduan, gatazka armatuan, izeberran punta hori bizi zen daben belaunaldi bezala, uste dugu, gazte bezala zubixak erreztu geinzkiela, ez? Gu bai, eta oso azarretik bizi ginuan, Samarak esate zeban ilegitimidade hori, ez? Jendiak elkarrizketetan igual, baina, zuek hau ez duzue bizioz, baina, despresioakin bezala, eta gero konturatu ginean, horrek beak, emutez oskula zubilana ikeko albidadia, horrek beak, kanpoko, gauza batzuk ez bizizetia, ez egotia hor, herriko plazan, momentu horretan, emutez oskula, beste leku baten kokatzeko aukeria, eta hori bea aukera bat zala. Gero, transmisioan etenik ez egotia, gu bagenkun bizipen bat, kezka bat, transmisio ezakin, eta transmisio horren etena eseotia guk bermatu genke, inkluso transmisore lana ingeinke, ez? Gube agente bilakatu genke hemen, belaunaldi ontakoak, modu baten beste baten, eta bestetik belaunaldi ontakoak izetia eta izeberran puntia bizi izetiak, baina ez izeberran beste alde guztiak, emute osku ikuspegi bat, hau da, puntia bizi zen dugu, eta nik badakit, gu badakiu, antzolan gauza batzuk zela operatzen da den, eta hori ulertzeko badauko gaitasuna, baina gero emute osku distantzia bat, beste gauza batzuk ez bizi izena, eta antropologian esaten da, estrañamiento hortatik behitzekoa, eta ikuspegi bat, esateko, estrañatzeko gauzekin, gauzei anormalidade horretatik behitzeko. Hori eskaintza euskula gure belaunaldixak. Eta hause esan, ez dakit arrapaladan ibili gano zer, mila esker danoi eta galdera ikozo ze baldin bakutze